Egunon eta ongietorri guztiok. Jainkoaren ama Maria Santuaren festaburua dugu gaur, Eguberri 8. honetan. Jainkoaren ama aitortzen dugu Maria, berarengan gizon egin baizen jainkoaren hitza. Urteko lehen egun honetan, Mariaren seme Jesusi, bakearen erregeari, eskadezaiogun, iritsi dadila lurreko bazter guztietara, bere jaiotzaz munduari ekarri dion egiazko bakea. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia, jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan beti zuekin. Egunon zenideok eta ongi etorriak Eukaristia honetara. Urte berri hasten dugu eta gure bizitza Jangoikoari eskaintzen dizkiogu. Zein garrantzitsua den Eukaristia, Jangoikoaren bizia hartzea, Jangoikoaren argia hartzea eta bizi horretan bizi gaitezela urte berri honetan. Apal-apalik Jangoikoaren aurrean jaso dezagun bere barkamena eta maitasuna. Jesus jauna errege bakegile eta jainkoaren santua. Erruki jauna. Jesus jauna ilunpetan dizdiratzen duzun argia. Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gizaki berriaren eredua. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua,
eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. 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 Egin dezagun otoitz. Maria doatxua Birjina izanik ama eginez, gizadiari salbamena eman diozun jainkoa. Egizu laguntzaile ere izan dezagula zure aurrean, beraren bidez lortu baiken nuen biziaren sortzailea. Zure seme Jesukristo gure jauna. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Biblia bere osotasunean harturik, jainkoak bere herriarekin izan duen historia da. Maitasun historia, bedeinkapen eta salbamen historia. Horixe entzungo dugu gaur ere. Jaunak gure aldeari da. Jaunak gurekin da beti gu salbatzen eta gu bedeinkatzen.
Lectura del libro de los Números. El Señor habló a Moisés. Di a Aarón y a sus hijos, esta es la fórmula con la que bendeciréis a los hijos de Israel. El Señor te bendiga y te proteja, ilumine su rostro sobre ti y te conceda su favor. El Señor te muestre su rostro y te conceda la paz. Así invocarán mi nombre sobre los hijos de Israel y los bendeciré. Palabra de Dios. San Paulo apostoluak Galaziarrei egindako kutunetik. Zenideok, garaia bete zenean bere semea bidali zuen jainkoak, emakumeengatik jaioa legepeko egina, legepean zirenak askatzera guk seme alabatzokoak har gezana. Eta seme alaba zareten seinaletzat bere semearen espiritua bidali du jainkoak gure bihotzera. Aba, aita, deika ari dena. Beraz, aurrerantzean ez zara esklabo, seme edo alaba baizik, eta seme edo alaba bazara baita oinerdeko ere, jainkoari esker. Jaunak esana. Eskerrak zuri. Ite
Jesucristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. En aquel tiempo, los pastores fueron corriendo hacia Belén y encontraron a María y a José y al niño acostado en el pesebre. Al verlo, contaron lo que se les había dicho de aquel niño. Todos los que lo oían se admiraban de lo que les habían dicho los pastores. María, por su parte, conservaba todas estas cosas, meditándolas en su corazón. Y se volvieron los pastores dando gloria y alabanza a Dios por todo lo que habían oído y visto, conforme a lo que se les había dicho. Cuando se cumplieron los 8 días para circuncidar al niño, le pusieron por nombre Jesús, como lo había llamado el ángel antes de su concepción. Jaunak esana, Zenide maiteok, urte berria posez hasten dugu, bai, posez. Zailtasunak badaude, iluntasunak badaude, baina urte berri bat Jangoikoak eskaintzen digun opari ederra da. Era askotara bizi ditzazkegu egun berezi hauek, ikusten dugu gizartean, gure inguruan, batzurentzat egun hauek ondo pasatzeko bakarrik dira. Beste batzurentzat familia eta lagunekin egoteko egunak. Kristauontzat, Jesusen jarraitzaileontzat, noski direla ondo pasatzeko eguna, familiarekin eta lagunekin egoteko egunak, baina barruko beste jarrera batekin bizitzen ditugu egun hauek, fedearekin. Zeren konturatzen bagara, egun hauetan ospatzen duguna, historia aldatu zuen. Ez zen nolanahiko gertaera bat izan. Historiak ezagutu duen momenturik ederrena, bai, ederrena izan zen. Jangoikoa gizon egin zela. Horrek jangoikoak zenbateraino maite gaituen adierazten digu. Fede begirada batekin ikusten badugu Beleneko misterio hori, zenbat gauz ikusten ditugu. Urte berri honen hasieran gure bizitzak jangoikoaren eskutan jarri ditzagun. Gaur gure otoitz apalean, jangoikoari esan genezaiokena hauxe da. Zure eskuetan jartzen dut jauna, hasi berri dudan urte berri hau. Zure eskuetan jauna. Begira, urte baten zenbat gauza egiten ditugun, zenbat erabaki hartu behar ditugun, zenbat pertsonekin elkartzen garen. Urtero errepikatzen dudan ideia hauxe da. Besteentzat bedeinkazio bat izan gaitezela. Besteentzat bedeinkazio bat izan naitezela. Zein gauza ederra den besteentzako bedeinkazio bat izatea. Todos los años en esta homilía suelo recordar que el propósito más grande que podemos hacer hoy, al comienzo de este nuevo año, es que cada uno de nosotros seamos una bendición para los demás. Fijaos con cuántas personas nos encontramos a lo largo del año, cuántas decisiones, cuántas circunstancias nos toca vivir. Qué bonito sería que cada uno de nosotros seamos una bendición para los demás.
Nuestra vida está configurada sobre todo en las relaciones interpersonales que enriquecen nuestra vida. No vivimos solos, no vivimos aislados. ¿Acaso ser cristiano no significa esto, ser una bendición para los demás? Si vivimos nuestra vida desde Jesús y con Jesús, claro que seremos una bendición para los demás. Y solo lo podremos hacer si acogemos en nuestra vida la vida verdadera, la luz verdadera, que es Jesús el Señor. A lo largo de la historia, hay personas que han acogido esta vida verdadera, esta luz verdadera, y lo han llevado a los demás. Nosotros también hemos recibido en nuestras familias la luz de la fe. Otros no acogieron entonces, hoy no siguen acogiendo esta vida verdadera, esta luz verdadera, porque piensan que acoger a Dios, vivir la fe supone pues, cambiar para mal la vida. Todo lo contrario, acoger a Dios, acoger la fe, vivir desde la fe, significa vivir la vida en su plenitud. Bai, fedea bizitzea gauza ederra da. Fedeak ez dizu bizitza komplikatzen kontrakoa. Fedeak benetako postazuna jartzen du zure bizitzan. Nosotros los que estamos aquí podemos decir que un día le abrimos nuestro corazón a Dios y hemos recibido esa vida verdadera, esa luz verdadera que nos une a nuestro Padre del cielo. Solo la luz de Jesús, solo la luz de la fe puede santificar nuestras vidas. Cuando te encuentras con personas santas, y no hay que ir solamente a los monasterios, sino en nuestras familias, nos hemos encontrado con familiares santos que han vivido en su plenitud la fe. Dices, ¿cómo han llegado estas personas tan sencillas, tan humildes a ese estado espiritual? Porque han vivido desde Jesús y con Jesús. Qué importante, insisto, es que recibamos la vida verdadera, la luz de la fe. ¿Acaso ez ditugu gure familietan, gure etxeetan, gure aitona amonak eta gertuan ikusi ditugu nola bizitzan duten fedea, iluzioz, sakonki, zein gauza ederra. Eta guk ere jaso dugu fede hori. Behoie transmititu digute, eta guk ere argi horrekin, bizi nahi dugu gure bizitza. Bizitza era askotara bizi ditzakegu. Norberak tiratu dezake alduen neurrian, inorren laguntzari gabe. Badira asko gure inguruan horrela bizi nahi dutenak. Nik ez dut inorren laguntzarik behar, nik ez dut jangoikoaren beharrik. Baina beste era bat ere badago bizitzea. Guk egiten duguna, elizara etortzen gara, benetako bizia, benetako argia jasotzera. Gaurko gure otoitz apalean, jangoikoari ere eskatuko diogu gure inguruan, ilunaldian bizi diren pertsonak jaso dezatela Jesusen argia. No podemos quedarnos indiferentes ante la oscuridad en la que vive mucha gente y muy cerca de nosotros. Una actitud cristiana egoísta sería decir, bueno, yo vivo la fe y no me preocupa tanto si viven o no viven los demás. Acostumbrémonos a interceder por los demás. Besteen alde otoitz egiten bizi gaitezela. Zenbat on egin dezake gure otoitzapalak besteen bizitzetan. Zer eskatuko diogu jangoikoari, bere argiare iritsi daitela bizitza hoietara. En nuestra oración personal diaria pidamos a Jesús que su luz llegue a las vidas de los que viven en la oscuridad. ¿Cuánto bien puede hacer nuestra oración de intercesión? Zenbat alditan egiten dugu otoit besteen alde, gutxitan. Gehien bat gure beharrak aurkezten dizkiogu jangoikoari, noski aurkeztu behar dizkiogula, baina ohitu gaitezen besteen alde ere otoitz egitea. Jaso dezatela
Berriz diot, Jesusen argia, Jesusen bizia. María, cuya solemnidad celebramos hoy, acogió en su vida la vida verdadera, la luz verdadera. Vemos en su vida cómo el Señor hizo grandes cosas. También en nosotros Dios quiere hacer grandes cosas. Ez dugu gauz arrarorik egin behar. Zer egin behar dugu? Gure bihotza ireki Maria bezala eta jaso dezagun Jesusen bizia. Gauz ederrak egingo ditu benetan urte honetan ere Jaungoikoak gure bizitzara. Aitor dezagun gure fedea. ¿Quién está ¿Quién está Sinisten alduzue Jaungoiko aita algustidun zerulurren egilea? ¿Quién está Sinisten duzue Jaungoiko algustidun eta bere seme Jesukristo gure Jauna. Sinisten duzue Espiritu Santuan, Eliza Santu Katolikoan, Santuen elkartasunan, pekatuen barkamenan, haragiaren piztueran eta betiko bizitzan. Senideok zuzen diezaiogun gure otoitza Jaunari, eta bere semearen ama bitarteko dugula, eskadezagun bere errukian gizaki guztientzat. Fededun guztiek Mariaren antzera bihotzean gorde eta hausnar dezaten Jainkoaren semea zentzuna, gero gartzu hotz egiteko. Eskadezaiogun Jaunari. Por las víctimas de la violencia, por los perseguidos, los marginados, los oprimidos, para que se les reconozcan sus derechos de hombres libres y se respete en ellos la imagen del Hijo de Dios, hecho hombre por nosotros. Roguemos al Señor. Herrialde eta arraza guztietako gizon eta emakumeak, guztion aita den Jainko bakarra aitortuz, elkarren senide bezala bizi daitezen. Eskadezaiogun Jaunari. Por todos nosotros, para que sepamos experimentar la paz en la casa, en la escuela, en el trabajo y en todos los campos de la convivencia humana. Roguemos al Señor. Beti ereko Jainko Jauna, entzun gure otoitzak eta bedinka ezazu astera goazen urte berri hau. Jesukristo gure Jaunaren bitartez.
Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Elizazoaren opari hau jangoikoari eskaintzerako. Oh Dios, que generosamente das principio y cumplimiento a todo bien. Concede a cuantos nos alegramos de la solemnidad de Santa Madre de Dios, que así como nos gloriamos del comienzo de la salvación, nos alegremos de su plenitud. Por Jesucristo nuestro Señor. Jauna zuekin. Gora bihotza. Eskerrak jangoiko gure jaunari. En verdad es justo y necesario, es nuestro deber y salvación, darte gracias siempre y en todo lugar. Señor Padre Santo, Dios Todopoderoso y Eterno, porque gracias al misterio del Verbo hecho carne, la luz de tu gloria brilló ante nuestros ojos con nuevo resplandor, para que conociendo a Dios visiblemente, Él nos lleve al amor de lo invisible. Por eso con los ángeles y arcángeles, tronos y dominaciones, con todos los coros celestiales, cantamos sin cesar el himno de tu gloria. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nere odolaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau neure oroigarri. Hau da sinismenare misterioa.
Zergaitik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz. Biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu. Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantziskon gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gozaiarekin eta elizgizon guztiekin batean. Hala berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkigu arren gu guztiok, betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatxuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gitzaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zerueta zera, santu izan bedizure izena, etorre dizure reinua, egin bedizure naia, zeruan bezala dure. Atera gaitzatzu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egun hontan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia. Y conforme a tu palabra, concédele la paz y la unidad. Tú, que vives y reinas por los siglos de los siglos, jaunaren pakea beti zuekin.
Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak gu jaunare maira deituak. Jauna, ni ez nahi zino zunere etxean zartzeko, baina satzez bat.
Egin dezagun otoitz. Jauna, posik hartu ditugu sakramentu zerutarrak. Egizu Maria beti Birjina doatxua, zure semearen sortzaile, eta Elizaren amatzat aitortzen eta goresten dugunok, laguntza izan ditzagula betiko bizia lortzeko. Jesukristo gure jaunaren bitartez, hemendik agurtuko zaituztet urte berrion, izan dezagula benetan urte oparoa, eta homilian konpartitu dizuetena, ustetan da garrantzitsua, besteentzat bedeinkasilo bat izatea. Gaur ere munduko bakearen jardunaldia ospatzen dugu Elizan, jarri dezagula bakea gauden lekuan, gure familietan, lan egiten dugun lekuetan, bizigaren tokietan, jarri dezagula Jangoikoaren bakea. Jauna zuekin, bedenka zaitzatela Jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakea.